rotasuna. Da, begiratzea, ondoan dugun hori, aurrean dugun horreri, sentitzen, egiten duen guzti hori, begiratzen dugula, eta baliotsua dela. Eta ez da esaten duguna, tipiko, ze ondo, ze ondo, eh? Zeren ere badugu gizartean ohitura bat denari esatea ze ondo, eh? Baina bai da importante gure deskribatzea aurrean dugun aurr horreri egin duen hori, eh? Ze balioa eman digun. Egin duen hori, egiten duen hori, benetan balioa badu, eh? Zeren batzutan baloratzen dugu ere baloratzegatik eta orduan arrotasuna ez da sentitzen, eh? Baina arrotasuna ere oso importantea da, eh? Psikomotrizidadean adibidez kulpa agertzen da asko bideratu arduraren bidez, eh? Bota dut etxea, berea zen zein dezakegu. Lagunduko jogu konpontzen, eh? Bai? Lotxa ere bai, bueno, ze gertatzen da hor, bueno, aber goazen ikustera, konfidantza binkulua eta hortikan zure pausak, eta arrotasuna ere aurrak egiten duten guztia baloratzen dugu momentuan beraiek ere sentitzen dira hor baliotsu. Autoestima hain handi batean nola eraikitzen da, helduaren begiradaren bitartez, ez?